atenda bitaba, udal zarea, urretxu barren urretxu. Deialdian ikusi dezuten bezala, ba inguru giroaz, inguru giroarekin batera, ba arlo soziala, arlo ekonomikoa, batez ere arlo hiek ukituko dira. Eta zuen ekarpenak, ba, bueno, udal korporaziora altxatzea, eta udal korporazioak, ba, espero dut, nahiko karibidez izango dela, ba, proposamen horiek aurrera ateratzeko. Bilera hauetan, nola bai bai herritarrak eta bai udaletxeko teknikariak egongo direlako, ez? Eta orduan, hor bai sortzen dela dialogo bat eta ikusten da, ba, bueno, ba, gauzak ez baldin badira egiten, zergatik ez dian egiten, edo zer egin behar dan, ez? Ze udaletxearentzako ere, hau azkenean informazio iturri garrantzitsu bat izan daiteke, ba, udalerri mailan ekimen konkretuak martxan jartzerako garaian. Hurrengo bilerak izango dira, ba, hasiko ginak segurazki alor sozial eta ekonomikoko gaiak lantzen, nolabait bilera hauek ematen dute aukera, ba, udala, udalerriko eragile eta herritarren arteko dialogoak egoteko. Eta, bueno, ba, ekimen adostuak aurrera eramateko. Eta batez ere, ba, informazio trukaketa hori egiteko. Biharko egunean jarraitzeko abertzea aukera dagoen, ba, hori gobernu aldaketa bat gertatzen bain bada, o berriro moztu nahi bain bada. Agenda hogeita batean, bueno, nik irakurretan ez hori da helburu bat, ez adilea egon zein dagoenaren menpe. Gerora ere lotura bat izan dedila. Bilera guztietan dena batera denari buruz hitz egin edo taldeak egin eta igual batek interes gehiago dauke gai batean eta gero aurretik jasoko zenukete deialdia ezarriko litzateke pixka bat, ba, bilerako gaiak zen izango dian, ordua zen izango dan, tokia, eta gero bilera amaieran ere akta bat egingo litzateke. Baita garrantzitsu egiten zegu, ba, pare bat iku talde egiten bali madia, bileraren hasieran eta bukaeran osoko ba, elkarketa bat egitea, usiko dugu lan taldeko ritmoa nola jongo dan gaiak lantzerako garaian. Segurazki gai batzuk banian garrantzitsu egok izango dira eta basakuntasun handia baskutuko dute eta beste batzuk banian ba ez dira horren garrantzitsuak konsideratuko. Pizka bat bilerek berai jarriko dute erritmoa, baina iruditzen zaigu ba, lau bat bilera edo izango diala. Hori ekintza plana osatu bitartean eta gero kontua izango da ba, ekintza plan horren exekuzioaren jarraipena egiten jutea ba, urtean zehar.